Udalak Zearretako kirol eremuko 885 metro karratu estaliko ditu. Lanak saskibaloiko kantxak estaltzeko aukera emango duela jakinarazi dute, eta baita armailak jartzeko eta zorua berritzeko ere. Honela, irudietan ikusten duzuen bezala dago orain, eta beranduago, askoz hobeto egongo dela jakinarazi dute Gernika Lumoko udaletik. Tokiko gobernuak, Allende Salazar ikastetxe publikoak eta Seber Altube ikastolak partekatzen duten udaleko kirol eremua hobetzeko plana abian jarriko dute beraz Gernika Lumoko udaletxetik. Gainera, bi zentroen inguruko ekipamentua hobetzeko plana ere gauzatu dutela esan dute. Hezkuntza gunean balio anitzeko frontoi estali bat eraiki ondoren, ikusi dezakezuen bezala, orain saskibaloiko bi kantxak estaltzea aurre ikusten dute udaletxetik. Armailak jartzeaz eta zoladura berritzeaz gain. Alde horretatik, udalak lehenengo urratsak eman ditu azpiegitura berri hori ahalbideratzeko, eta proiektua idatzita hilabeteko epean onartuko dela esan dute. Obrak ekitaldi honetan egingo direla esan dute, eta 47769,67 euroko inbertsioa izango du. Erabiliko den guneak 885 metro karratuko azalera izango du, eta une honetan ikastetxeko pilotalekuari lotuta dagoela esan dute. Armailei dagokionez, 5 metrotik gorako kota aldea edukiko dutela jakinarazi dute horrez gain, eta pilotalekuko bankadatik pistetara bitarteko eremuan egingo direla aipatu dute. Azpiegitura berria Allende Salazar eta Seber Altube ikastetxeetan ikasten ari diren 1500 ikasleentzat izango dela azpimarratu dute udaletxetik, eta jolas orduetan eta eskola orduetan erabili ahal izango dutela. Era berean, herritar guztientzat irekita egongo dela esan dute, eta kiroletako udal patronatuak kudeatuko duela.